Hau lagunak, laugarren bideoa, laugarren landarea, eta ze landare da? Segurazki askoek ezagutuko dezutena, potosa. Gogoratzen bali mazarete, espatiziliumaren bideoa, aurreko bideoan esan genizuen, urasi zela barruko landare loredun errexena. Hau izango da barruko landare errexena. Zergatik? Ez daukala kolorerik. Horrek ere bai laguntzen digu errestasun hortara. 3 minututan, saietuko gara eramaten landare honen zainketarik egokienak eder egon dedin zuen etxeetan. Ura, kokapena, etxe barreneko kokapena, alik eta toki argitsuenean eta puntu eze bat balima dauka, askoz ere hobeto. Gutxi gora bera hori ematen balima diogu, ura astean behin izango litzake. Etxe bakoitza mundua da, baina 5-7 egunean behin nahikoa izango litzateke. Ezetasuna du gustoko, tropikala da, beraz ezetasuna. Ezetasuna ez lurrean, ez du lurra denbora guztian busti egon behar. Ezetasuna ostoetan. Gogoratzen bali mazarete esan bezala, espatizilonarekin ere berdin-berdin. Trapo ezetxo bat hartu, ia lehorra dagoena, ostoak ondo garbitu, hautsi hori kentzeko, eta zertan lagunduko digu horrek? Aurrekoan bezala, fotosintesia ondo egin dezan, eta berak hori itzuliko digu gure etxeetako aidea garbia mantenduz. Funtzio hori ere ederki egiten du. Ikusten duzuen bezala, landare zintzilikatzeko landare bezala balio du, oso ondo hazten delako, eta baita ere landare vertikala bezala. Tutoreetan mantenduz, goraka joaten da. Gomendio bat, ez da ona izaten hasieratik hain txikiak direnean asko handitzen ustea adar batzuk konkretuki. Zergatik, horrek egingo duelako barrutikan ez handitzea hainbeste. Gure gomendioa pixka azide dila, baina berdin landare guztitik. Behin erdiko nukleoa mardula dagoenean, orduan utzi handitzen. Bere sustraiak, aire sustraiak dira, aereoak dira, horrek zer esan nahi du. Guk giratzeko ahalmena daukagula nahi dugun bezala, bera lotzen naturalki engantzatzen jungo bai da. Era berean, multiplikazioa edo eskeje bidez izan daiteke, izango da. Zer esan nahi du horrek? Moztu, uretan sartu, sustraiek botatzen hasiko dela, hartu eta lorontzi batean, lurrean landatuta, landare berri bat izango genukeela. Esan bezala, oso landare ezaguna da, errestasunak asko dauzkalako eta beste alde batetikan edertasun natural ikaragarria daukalako. Hoxe da laugarren bideoan ekarri nahi izan dizu egun landarea, potosa. Landare batekin hastea erabakitzen bali duzue, hoxe daukazue landarea. Beraz, gomendioak hortxe dauzkazute.